Bai, jarrituko dugu batzordearekin gai zerrendako hirugarren puntua. Argia edabidearen ordezkarien agerraldia. Haiek egindako eskaerari jarraituz batzordeak eskatuta, edabide horren aurka jarritako isunaren nondinorakoak azaltzeko eta Euskal Herriko zein estatuko kazetari andanak babesten duen irakurketa helarazteko. Gaurkoan gure artean ditugu Argia edabidearen ordezkari bezala Asier López Rodríguez eta Estitxu Eizagirre. Ongi etorriak gure batzordera eta beste barik ez uona da. Bueno, ba, lehenik eta hain mila esker hemen egotea. Muchas gracias en primer lugar por hacer posible que nuestra presencia aquí, pero hubiera preferido comparecer por un tema más alegre. Zen polita bati buruz hitz egitea tokatu zait eta hain zuzen da. Sobre este tema. Vamos al. Y es precisamente el tema de la ley Bozal. Eita ez daidan 20 minututan azaltzea, ba. Y bien, en 20 minutos voy a intentar explicar porque se trata de una ley injusta. Eta, bueno, gure kasu zuaren bitartez, bat amales argiari sortatu zaiolako, ba, estatu maian lehen dabiziko edabide izatea, ba, mozal legeak zigortu duena. Bueno, mozal legea denek ezagutuko duzu egon eskero maskutxe egin dela kortaz, baina ba, adok sortutako lege bada, alegia garai baten, eta batez ere, bueno, ama ostemeren zorreraren bueltan horren arira sortutako ba, protesta molde berriak agertzearekin batera eta horrekin batera estela ere ezin ditekelako ulertu ba, kasetaritza herritarra deitu izan danare hor zegoen, sale sozialen bitarte sortutakoa bueno, giro hortan sortutako lega bada non zenbait puntu irakurriz gero espreski bueno, zehazten ditu horregatik lege bat adok dela esaten da ba, debekatzen ditu edo zigortzen ditu ba, giro hortan sortutako ba, protesta molde berri berriak edo kasetaritza herritarra dela. Aipatu genitzazke etxea betea, eremu publikoaren okupazioa edo erabilpena, plazako okupazioa, instituzio publikoaren aurreko protestak edo espietura handien inguruan ba, indako protesta. Greenpeacena, kasurien nabarmena da. Eta bueno, legin justo dela esaten dugu, oinarrizko eskubideak urratzen dituelako, eta bueno, guk kasetari gisa, ba, kasu honetan ere, aipatu barra dago, ba, adierazpen askatasuna eta informatzeko eskubidea, eta hori esaten dugu, nagusiki, eta legea oso zabala da, eta nek ez azalduko genuke osorik ikutzi dituelako arlo pilo bat, baina kontu, bueno, gure kontuari dagokionez, bai aipatzea, legin justo dela esaten dugu, hain zuzen ere, babes gabe usten zaitulako legearen aurrean eta zehaztapen faltagatik. Babes falta esaten dugu, segurazki kritikatu den izan den puntu batek oso ondo azaltzen duelako. Funtzionario publikoen deklarazioak edo hitzak nahikoa dira zuzi hortzeko. Hori oso argi usten du 45. Puntua, alegia, justizia edo paierik ez dago tartean, ondoren, behin zigortuz gero, egin behar duzu elegitea, baina horren jasotzen duzuna da, izuna, zigorra, hori da gure kasua, izuzten ere. Eta bestea da, indefinizioa. Eta hori inkluso salatu izan dute, Espainia mailako polizien sindikatuak. Alegia, bereien buru ez dutela formatuta sentitzen, bera aplikatzeko oso zehazgabea delako, oso zabala. Eta hor badaude puntu batzu, hemen agertzen ari dena da, manifestazioak, komunikatuak manifestazioak, ez? Hori geratzen da, poliziaren esku zein den onargarria, tastein ez. Hau ere bai, infrazio oso larria da, hogeita maseigarren puntuko bigarren artikula, instituzio publikoetan, segurtasuna urratzea, edo, karo, horren hartzean zer dago, zer da, oio batzuk egitea, banderak agertzea, kalean protesta egitea, zarata egitea, ez da garbi zehazten, eta gertzen da poliziaren esku, horren aplikazioa.
aplikazion. Haure bai, hor kasu nahiko, bueno, ez dakit humorez tratatzeri dagoen alako dago zalarri bat, baina eske batzutan ere badago, badago kasu bat, lehendabiziko zigorretako bat izan zena, Facebooken bitartez, polizia operazio bati, ba, eskakeados hitza erabiltzeagatik, eskakeados deitzeagatik poliziari, ba, 800 euroko izuna jaso zuena sare sozialetan utzitako iruzkin batengatik. Zer da, iraina, zer da, errespetu falta, ez da geratzen oso oso garbi. Beraz, ba, bueno, definizio falta eta indefensio edo babes faltarekin jarraituz, ba, bueno, gure kasura ingo genuke salto. Saltaríamos a nuestro caso. Bueno, gure kasuan, ba, Euskal Herrian gertatu diren atxiloketa hoietako dozena edo ehunka hoietako bat da iruditan duzuena. Naroan Iztabarreta gaztea Eibarren atxilotu zuten momentua, gainera aurretik bagenekien atxilotu zutela, berak guk ointziolako epaitua izateari, eta orduan ba, bueno, bera etxean zegoen prest atxilotua izateko. Horrekin esan edoana da, ba, egun argiz eta atxiloketa jakina izango zela bagenekien ere, ba, bueno, honen arira jaso dugu guk zigorra. Hau da, ni bialin nuen Twitter bitartezko txioa, simplea, nada, zizan hori da, ibarren atxilo duten unea, jarraipen egiten egin albiste, eta bi arrazki. Hau da bat, behetxe pean, kotxe polizialera sartzen egin momentua, eta hau da, bestia. Hau dira gure delituren arrazoiak. La razón es de nuestro delito. Handik hilabetera, bueno, hau jaso genuen, nun lehendabiziko parrafoan, ba, gure izuna sartzeko lehendabiziko parrafoan oso garbi usten duen, ba, gure zigorraren arrazoia dela, ba, polizia operazio baten berri ematea, baimenik gabe. Ez dakigu polizia edo funtzionario publikoen inguruko, bueno, polizia, funtzionario publiko keindako operazio baten mateko baimenik behar ote dugun kazetariok, hori da lehendabiziko galdera, eta bigarrena da hori eskatu da zaion. Han bertan daudenei, aurretik eskatu behar da, berriro topatzen gara zehaztapen falta. Hori da inzutzen ere, leporatzen diguten lehendabiziko argudioa. Eta ondoren jaz, izun zehatza esartzeko, ba, hogeita maseigarren artikuloko eta iru garren puntua erabiltzen dute, ba, segurazki mozal legeak, bueno, jaso dituen kritiken artean, ba, puntu kritikatuenetako bat izan dana, ez, ba, funtzionario publikoen irudien, ez egite hutsa, ez egitea edapena zigortzen duena. Bueno, hau da gu jaso genuen izunaren arrazoia, guk elegitea aurkeztu genuen, eta hauen dela gutxi jaso dugu, beraien gu jarrietako elegitearen erantzuna. Eta hor, hauen dik ere hobeto zehazten dute, zergatik zigortzen gaituzte, izan ere, hau izan zen, izunen agertzen zen arrazoi ia bakarra, alegia oso orokorra. Guk esanekan ez defendatzeko eskubierik, izan ere zuzenean epaitzen edo zigorra ezarri ziguten, eta arrazoiako zola usoak edo orokorra zian. Bigarren, egaik emandako bigarren erantzunan, zehazta pen handia horrekin erantzuten dute, eta hau edira argudio nagusiak. Erdera utxean dialitako eskutitza da, eta hor bertan esaltzen diguten, ba, bueno, Euskadiko, ez, País Vasco ditu duten, horren indar polizialek bizi duten egora bereziak egiten dulako delitu guk egindako, bueno, argazkia, guk egindako argazkia. Ez duela, ez dagoela zertan, ba, kalean argazkiak ez egiteko seinalerik ez egon arren, hori ez du osoan du lertzen, ba, hori aipatzen du, ba, bueno, horrek ez duela esan nahi, edo zin lekuten argazkiak egin daitezkenik, eta arazo guztia konpontzen zela oso era erraz batean. Guk geu, zentzuratu behar izatea, guk egindako lan alegia, kasu honetan, beraiek aipatzen dute, beraiek
beraien kotxe polizialaren matrikula ezabatzea eta aurpegiak difuminatzea. Zuzeneko egiten egongo gain ez dakit hori nola egiten dan teknikoki, norbaitek azaldu beharko dit nola egin daitekeen zuzeneko bat egitea eta momentuan autozentsuratzea, baina ondorengo galdera da zerratik guk arduratu behar garen diru publiko egindako operazio polizial baten inguruan guk esartzea muga horiek esan nahi dute, beraiek ez badute beraien burua errekonozitzea nahi burua estaltzea besterik ez dakate, esan nahi dute egun argiz egindako operazioa da, gu ez ginen inon leku arraroetan sartu argazki lortzeko, esan kalian eta gu bezala beste jende pilo bat zegoen, azken batean Twitter erabiltzeko ez duzu zertan kasetari izan behar, hau zein herritarrek duen eskubide bada, eta beraz, ezin baduzu begi horrean duzunan inguruan itzegin, zein momentutan itzegin dezakegu polizia tartean badago Euskal Herrian. Bereizik Euskal Herriaren egoera aipatzen dute, alako gauzak ez egiteko, ez da. Bueno, hori da lehen da biziko galdera, ez da. Eta ondoren, bueno, aipatu behar dena da, izunarekin jarraituz, argudioko argudio, eta hori azaltzen gara, legearen erabilpenean, gu jasotako izuna, ez da, epaileri tartean egon, zuzenean polizien hitza hartu da kontutan, eta zigortu baituzte, eta baina zigorrak sinatzen du politikari batek, kasu honetan PP-ko politikari batek sinatuta. Gipuzkoan, PP-ek daka, euneko bostaren ordezkapena, alderdi horrek gaur egun, Gipuzkoako delegaritzan duen ordezkaria sinatutako izun bada. Horrein artez nekin politikariek izuni jarri zaketenik, baina hori tokatu zaigu guri, eta horrek agerian ustendu kasu honetan botere banaketa eta indefensioa oso, kasu honetan agerian geratzen direla, behin zigortu eta ondoren ja hasi zaitezke bide judiziala, horren ez zigorra eta ondoren eskubideak bermatzea okeri baldin badago, eta gainera erabilpen partziala dela esaten dugu, eta gainera izango nuke erabilpen ideologikoa, izan ere kalean egindako egun argiz egindako atxiloketa bat, egunero teleberrietan, albistegietan ikusten dugun egoeran normal amatxoen artean bat da, eta hemen luzatu gintezken argazkiak eta bideok erakusten nahi aina. Hau da Mario Conderen atxiloketaren momentuan, El Paiseko argazkiak, Mario Conderen era, polizia, kotxe polizia, bere txeko atarian, jarritu dauek, nalabaren izdabarretaren, kasu igual ezialako. Bera txetik atera, kotxe polizial batean sartu, tarte hori bakarri da kasu argazkiak edo pizkate galbizte egiteko, ondoren, komisaldegian ameten dute eta listo. Bueno, da Mario Conderen kasua, Rodrigo Arrato, mundu maian albizte izan diren argazkiak eta bideo dira, bideoak ez ditu sartu, baina ETV-koak inkluso egon badaude, algoreta daztago. Hode bai, Rodrigo Arrato da, hau da Alfonso Grau, Valentziako alkate ordearen atxiloketa, hau bera da, habe, Granadako alkateren ere jarri genitzazke, eta hau bezalako beste politikaria tartean egon diren atxiloketa pilo bat egon dira. Beraz, legearen erabilpena, kasu honetan, oso agerikoa da, oso partziala dela, oso partziala, erabiltzen da, bueno, kasualitatez edo kausalitatez, hori da, azaltzen zaituko naizela, erabide txikien, aurka, izan ere nola da posible, Endesiko galdera, burria bezalako eta bide txiki bat euskara zaritzen dana eta independientea dena, estatu maian lehenengoa zigortu izaten, ez? Maia pertsonalian niri tokatu zait, eta, herriantan ere kasualitateak edo kausalitateak ote diren, baina justo Iraiz Alegiren kasua erekin batera, berarekin batera, biok, entolatu genuen beste lagun batzukin batera, baina nagusiki bera eta biok kasetaritzaz da delitua,
da, Euskal Herrian, Mostal legearen aurka, kasetarien aldetik egon den, bairantzun, bueno, bakarra edo potentenetako bat, hor bildu genituen 470 kasetari eta kasetaritza irakasleen babesa, ba, Mostal legea salatzeko, irait, epaitu izan zen, bere lan periodistiko batik, eta ondoren, ba, niri tokatu zait, ba, bueno, estatu maian lehen da iziko kasetari izaten, hau zigortua. Mostaldea zigortua. Bueno, zerpentsatua ematen du. Eta zerpentsatua ere ematen du, ba justo argia bezalako edabide txiki bat izatea lehenengoan, ez? Lehena ikusi ditugun adibideetan, ba, zona handiko kasuak izan direnak, kasu iaia paraleloak edo iaia igualak izan direnetan, inongo arazorik ez dagoen, eta granon, ba, bueno, inor ezagutzen zuen naroan ez da barretaren kasuan, hortxe gertatzen da, non eta, ba, argia bezalako erabide txiki, txiki baten, baten kontra. Eta gure galdera da, pues bueno, ia egiten dugun kasetaritza mota, ez deta independientea, guk ez dago inongo loturarik, ez alderdi politikoekin, ez, bueno, inolako enpresa, enpresarekin, alegia, saiatzen gara buru jabetza ekonomikoa ere eramaten, eta buru jabetza periodistikoa ere lantzen, ba, holako kasetaritza ingo da genu, ba, zalantza askago ia gu izango te ginen, ba, lege makur honek, ba, zigortua, zigortuak izaten lehenak, ezta? Bueno, hau da kasuaren, bueno, azkar-azkar azalduta, baina garrantzitsuena da, ba, ondoren zer egin dugu guk, ezta? Bueno, hiru gauza erabaki genituen, azkar-azkar azalduko ditut. Mozta legeari maila judizialean ere, ba, bueno, aurpegia erakustea, ba, abokatu talde asko jarri dira gurekin harremanetan, ba, horretan laguntzeko, izan ere, lehendabiziko kasua izanik, ba, aurrekari bezala ere ikusi aldute, ondoren etor litezken kasuen aurrean, ba, defentsa juridiko, ba, bueno, polit bat egiteko, eta askok ikusten dut delako legalki ere, oido judizialki ere, legeari, ba, bueno, bere ertzak bilatu al zaizkiola, alegia ez dagoela oso garbi bere aplikazioa ia zuzena ote den. Eta bigarrena, eta da garrantzitsuna eta indar gehien jarri duguna, ba, salaketa publikoa eta erantzun kolektiboa. Lege honek dakan alderik gaiztoena beldurra bera da. Azken batean, bueno, guri jarritako zigorra 600 eurokoa izan da. Esan nahi dute, bueno, kasuri txarrenean jarrita ordaindu daiteken gauza bada. Baina horren atzean geratzen dena eta hau bezalako agerraldi publikotan, ba, beste donork entzunez gero, ba, bueno, ez badu bere burua babestuta sentitzen, autozentzuraren beldurra agertu liteke. Izan ere, bueno, gurea bezalako beste kasu batean, ba, polizia operazio baten berri eman nahi izan ez gero, ba, gian, bueno, kasetari batek bi aldiz pentsatu lezake, ia horretaz, begia horrean duenari buruz informatu behar duen, ala ez, eta inzuzen ere hori da guk nahi ez duguna. Torregatik, lehen daiziko momentutik, ba, erantzun kolektiboa eman behar zela pentsatu dugu, eta, bueno, ba, eskubide urraketa batekin lokuta dagoenez, ba, kasetari, erabide eta herritar guztioi dagokion kontua da, eta, bueno, Mostal legea oinarri duen beldur horri, ba, desobitu behar dela argi izan dugu, ba, inori baimenik eskatu gabe, informatzen jarraitzeko, ba, kasetaritza eta beldur edo kasetaritza eta auto zentzuratza ez direlako bateragarriak, eta orduan, ba, horri aurre egiteko, bizitzaren gainerako esparru guztietan bezala, beldurrari aurre egiteko, ba, babesa da garrantzitsuna, zure burua babestuta sentitzea eta zaudela bakarrik alako zigorren, zigor posiblen aurrean. Eta zorionez, dei horri, erantzunez, ba, erantzuna itzela izan da. Momentutan, ba, gainditu gaitu belare esango genuke. Ez na sortan asko luzatuko, baina, bueno, bagenekin Euskal Herrian Mozal legeak kontrakotasun handia zuela, ba, kasetaritza da delitu ekimenaren bitartez, ba, kasetari andana sinatu zuelakoren kontra, ba,
baina egia esan gure kasua apoio ha sido muy grande, pero ba espero que nuen lekuetatik babesa eta atxikimendu jaso ditu. Ba aurren Euskal Herritik, ondoren estatu mailara egin zuenean salto, ba, ikaragarri izan zen erantzuna, eta ondoren nazioartera egin zuenean salto, ba, hor ja zuzenen pista galdu genuen. Momentu batetik aurrera ja zenekien non zegoen hau eztabaida bai. Associated Press, New York Times, The Guardian, Al Jazeera, eta horren ostean ja kontrola galdu genuen, ba, genekin, ba, Mexikon, Frantzeko estatuan, Errusian, Grezian, Italian, Irlandan, Australian, hitz egin zuten, 600 euroko izun baten inguruan. Eta da, azpimarratu behar dena, ez? Agian txikia eman dezakeen izun bat, baina atzean eskubide, giza eskubide horraketa bat dagoenez, ba, egia esan ikaragarri izan zen saltoa, eta bueno, ba, kantitateaz gain, ba, Estatu Espainoleko kazetari elkarte guztiek, ba, besa eskintzia, Estatu Maiako Plataforma Derecha de Libertad de Información, talde zagunak, ba, besa eskintzia, Reporteros Sin Fronteras, Estatu Maian eta Europa Maian, ba, besa eskaini izana, Europa Maian aritzen den International Press Institute, ere bai, International Freedom of Expression Exchange, mundu maiako gobernuz kanpoko ehun elkarte batzen dituen taldeak, Amnistia Internazionalak, mobilizazioa kalean, mota guztietako herri mugimenduak, Euskal Herrikoa zein estatu maiakoak, musika taldeak, estatu osoko alderdi ia gehienak, PP Salbu, Zumaia, Barakaldo da Lasarteko udalek, udalbatzek onartu zuten mozioa, mozalegearen aurka eta gure hori babesa adierazten, Gipuzkoako Batzar Nagusiak, Nafarroako Parlamentua, horrekin esan nahi duena, izuna txikia izanik ere, gure kasuak, ba, berriz, agerian utzi du, mozal legeak, bai Euskal Herrian, bai Estatu Maian eta nazioartean ere, duen aurkakotasun, iaia erabatekoa. Iaia erabatekoa, ba, kasu gehienetan, hau bezalako agerraldi publikoetan ikusi izan dugunez, ba, PP, zuzinean edo ez da agertzen, edo bakar-bakarri geratzen da. Hala gertatu zen Nafarroko Parlamentuan, ez ziren ez da, gure agerraldira agertu tamales eta ezin izan dugu erainan argudioak entzun. Eta azkenik, ba, egin duguna eta da, horren azken proba, edo froga, ba, gehiengo politikoa eta gehiengo soziala kontrabaldin badago, ba, pauso bat emateko unean gaudela ondero astutu genuen, izan ere lege hau politikariek sortutako baldin bada, ba, erantzun politiko bat ere eman barzaiola uste dugu. Eta alde horretatik, Estatu Maian beste zenbait hirik ere bide hori jorratu dute, eta behin berriki dela irulago azte, Bartzelonan bildu ziren Estatu Maiako zenbait hiriburutako alkateak, Ciudades Libres de Mordaza edo Mozali gabeko hiriak eta izendatzeko, eta Mozal legeak urratzen dituen eskubideak nola bermatu ditzasketen aztertzeko eta ausnartzeko, eta bide horretan, guk erarien egenun gure kasua eta gure txikitasunez, hemen Euskal Herrian erabatekoa, oza, Estatu Maian gehiengo oso bat baldin badago Mozal legearen aurka, Euskal Herrian da iaia erabatekoa. Hala, konprobatu izan genuen Nafarroko Parlamentuan, nuen dela hilabete parte hartu izan nuen, eta bezalako batzorde batean, alderdi guztiak alde agertu ziren ondoren, banatu dizuen proposamenaren bueltan, berriki, eta hau bereziki garrantzitsua iruditzen zaigu, pasaren astean Gipuzkoa bilakatu zelako Estatu Maian lehendabiziko lurraldea, Mozali gabekoa, esan dezagun horrela, alegia zuei pasatu dizuen proposamen iguala sinatu zuten Batzar Nagusietako 45 ordezkaritatik 44 EAJ, EH Bildu, talde sozialista eta Podemosen babesarekin, nun, eskuartuan duzuen hiru puntu zehatz agertzen ziren, agertzen diren. Lehenengoa, eta legebiltzarrak ere 2014an adierazizun, hau ez da berria, Mozal legearen aurkako jarrera publikoki adieraztea. Era batera edo bestela, askotan egin izan dana hemendik ere bai. Bigarrena, aurkakotasuna oso handia baldin badare, legea aplikatzen jarraitzen ari da.
Beraz, zigortuei, gure kasuan gertatu den bezala, lehen aipatu bezala, babesa baldin bada garrantzitsua, alegia lege makur honen aurrean bakarrik sentitzea babesa garrantzitsua baldin bada, beste kasu batzuk gertatuz gero, zigortuei babes publikoa eskaintzea edo adieraztea, eta hirugarrena eta auzera agian interesgarriena, ikusita aurkakotasuna ia ia erabatekoa dela, ikusten dugu nola oraindik ere lege horrek bere bidea egiten duen eta zigortuak izaten jarraitzen duen, bai hemen, bai estatu mailan. Orduan, eztabaida politikoan berriro Mostaldegaren inguruko eztabaida planteatzeko eta pausu zehatzak emateko, Mostaldegea ez aplikatzeko konpromisoare aipatu genuen, eta hori izan zen Gipuzkoan hartu zutena eta hemengo alderdi politikoekin ere, hemen ordezkaritza dutenekin ere, konpartitu nahi genuna. Eta, hoxe esan batez ere gaurko agerraldiaren gako nagusia, gero, nire oso ditzen godu honek sortu ditzazken ez da bidak edo zelantzan inguran, bai? Eskerrik asko, talde entzanda zabalduko dugu orain, lehenik eta behin talde sozialistaren izenean Elola jaunak dauka hitza. Vale, eskerrik asko. Gracias. Zure azalpenaren gati. Por sus explicaciones. Bai, esan dezu hasieran etzatozela gai alai bat kontatzera eta batzorde honetan gai alai gutxi tratatzen ditu. Estet gogoan bintzatan lai izan danikan, baina bueno, alare hau beste gai bada garrantzizkoa. Garrantzizko gaiak jotzen dugu gu, zu bat aipatu duzu hainbeste gauza, eta nola doala hemen hiru puntuko horri alde bat ekarri duzu, non eta legebiltzarrean, Gipuzkoakoan izan dezu, ez da? Onartu dire, zan behar dizut, informatu zeuruen jakingo duzu, baina EH Bildu legez besteko bat aurkeztu duela, ez dakit tratatzeko aukera izango degun edo ez, ez dakit, agian bai, batzordean edo ez dakit, horri buruz, gure azalpenak azalduko ditugu, guk emendakin bat azaldu dugu, lege honen kontra noski, eta ia beste taldekin adosteko aukera izango dugu, ez da bai da izan ondoren, men gauzak egiten dira bezala. Bai, zuen kasua jakina da, baina esan berri zuet, ez zuen kasua bakarrik ez dela, gehiore bazude, emakume bat poltsa baten kat jartze zuelako hori ere hortaraino iritsi da, hortaraino iritsi, ez da gitazkenia nola geratu zen hori, baina hortaraino iristen bada lege bat eta nor hartzen duen erabila, bestia bezala. Esan berri zuet, horretikan ez zeatela erabideak bakarrikan egorentan zaudetenak, edabideak noski, ze askotan aukera gehiago dituzue azaltzeko eta agian, segun noren irakurketaren ondoren, interpretazio horren ondoren, zigortuak izateko. Gu uten dugu legeak ez ditula murriztu behar herritarren eta taldeen eskubideak eta adierazpen askatasuna beste eskubidea da, orain eta beti, eta guztiak ditu, hori defenditzen dugu eta defenditu dugu. Hortzenatik, eta batzeko esan gure konpromisoa dela eta guen kampainan gaude eta baita lege honen aldaketa proposatzeko. Gehien bat, zigor, zehaz ez dizut esango, baina Partido Socialista jakinen gainean duzea eta aipatu zu zenbait kasotan aldeko iritzia azaldu dela, aldeko ez, lege honen interpretazioaren kontrakua, saiakera bat egonda, guain egondan lau hilabeteko denbora hontan, eskatu ere eginda, baina ez du ezertarako balio, azkenean ez da gobernuik osatu, eta guain pendiente gelditzen, Partido Socialista bezala kompromisoa hartu dugu aukera baldin badaukagu behintzat, eta espero dugu aukera izatia, erabatea obestea, lege honen aldaketak proposatzeko. Horren gozu hori izatezu. Animo. Nada más, animo. Euskal Herria Bilduren izenean, Arzuaga jaunak, dauka hitza.
Bai, eskerrik asko batzorde honetan. Gracias, señora presidenta. Así con ese Lola Jauna eta amaitu duen moduan eta baita ere animoak eman nahi dizkizuet. Izan ere, kasu agian esanguratua daukazuelako eskutartean. Kezka sortarazten duena eta agian kezka garrienetakoa izan daitekelako. Zuka salu duzu moduan ez. 600 euro horien izunagatik, baizik eta horren atzean sumatu daiteken dimentsioagatik, ez? Adierazpen askatasunaren kontra eta baita ere komunikatzeko eskubidearen kontra jotzen duelako eta gainera oso fokalizatuta agian kasetaritza herritarra, kasetaritza independenta eta agian gustagarria ez den kasetaritza batetik ateratzen dielako berriak eta horregatik jo puntuan jartzen dalako. San bezala, como decimos, legebiltzar honek justo mozal lege hau tramitatzen ari izanean 2014ko otsailaren 6an legezbesteko proposamen bat onartu zuen tramitazio hori errefusatuz eta agertuko zen, publikatuko zen, onetsiko zen mozal lege horren aurrean aurrikuspenez errefusa edo kontrakotasuna agertu zuen legebiltzarrak, ez? Eta, bueno, kasualidadea agian pentsatu nahi dut izango dela, baina justu batzorde honetan geratu garenok, horiek izan ziren, legearen kontrako lesbesteko proposamen horren alde agertu ginenak. Egia da, ostean, aplikazioan zabaldu dela mozal legea, eta kezkatzen gaitu zuen kasuaz aparte, talen ere aipatu da beste bideatekin, ba lege honek egin duen ibilbidea. Usten dugu aplikazio zabala itzen ari dela, eta segurtasun zaiak legebiltzarrari helarazitako informazioaren arabera oso erabilera handia oso aplikazio zabala edukitzen ari dela. Adibide batzuk ematearren, causar desórdenes en las vías, espacios, establecimientos públicos, obstaculizar la vía pública con mobiliario urbano, vehículos, ulertu daiteke kotxe karabana bat izateagatik, kutxekite oso larria konsideratzen da, eta legea martxan ipini zenetik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan da, laro eta mabi aldiz erabilida edo los actos de obstrucción que pretendan impedir el cumplimiento o la ejecución de acuerdos o resoluciones administrativas o judiciales, hau da, desahucio en caso batean, agian, pero eta zazpi aldiz erabilidala edo la desobediencia o la resistencia a la autoridad o a sus agentes cuando no sean constitutivas de delito, eta hor ere hau ere azpi marratu behar dut lareun dairuro eta masei aldiz erabilida, es? Utze egitela atalean, las faltas de respeto y consideración cuyo destinatario sea un miembro de las fuerzas y cuerpos de seguridad, su caldetzen zenuen, zer da, iraina, edo zer da, respeto a faltatzea, consideración a faltatzea, zeire hunda irretamabia aldiz aplikatu da, 2015-tik gaur arte, eta bueno, horrela jarraitu dezakegu hainbat eta hainbat desglose hori eginez, baina maitza moduan esan daiteke 3000 aldiz, 949 aldiz aplikatu dela, 3000 aldiz aplikatu dela lege hau, eta hau informazioa ez da txokua, horren pentsatu daiteke 4000 kasuetatik gora, egun baita actualizada pensamos que aplikatu dala Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Bi ezaugarri, bata, pentsatzen dut honen bitartez kontrol soziala areagotzea ekarri nahi dala, baina era implizituago ikustezin edo kamuflatuago batean, ez? Eta gero, azpimarratzen duen moduan, beste izagoberri bat ere maigainan ipini nahi nuena, zigor alorretik kanpo edo jurisdizio penaletik kanpo, ez? Jurisdizio penala zurrunagoa da, ia da, eta zigorra, normalean, handiagoa ekartzen du, baina gitzien ez, prozesu juridiko zehatz baten bitartez habilitatzen da, berme guztiekin, eta zuk, aipatu duzun moduan, epaile bat tarteko bitxienez bermez defendatzeko, zure burua defendatzeko
tipo de garantía. Hau da pizka bat esto es un poco lo que quería poner encima de la mesa como situación general y le doy la razón en cuanto a que ante esto este Parlamento Vasco debe adoptar posicionamiento. Horregatik zeuen agerraldia zautu genuen momentu horretan erabaki genuen besteko proposamen bat aurkestea besterik ez bada aurreratzeko tramitazio aurreratzeko prozedura eta horren gainean bueno, logika batez ez dugu hori besteko proposamena eztabaidatu gaur entzuten zaitugu eta motibo gehiago pentsatzen dut daukagula proposamen hori ekartzeko ez egotea arazoak programatzeko batzordean horrekin jabetu zua daukagu lan egiteko eta pentsatzen dut horren baitan ikusiko dugula talde oposizioak zeintzu diren egia esaten behar baizut aurreko jada hemen aprobatu genuen esbesteko proposamen horren elementu batzuk inkorporatzen zuen nire proposamena incorporaban en mi propuesta para ratificar declarado por tanto hablábamos de cara a futuro es decir, en cuanto a la ley que se iba a hablar pero se trata ya de esta ley ya aprobada a sus efectos, su aplicación y espero en este sentido que esta este texto de nuestra propuesta no es definitivo, habrá que analizarlo con el resto de grupos, podremos intentar buscar un consenso en torno a estos tres puntos que usted aporta y espero que tras el trabajo de los grupos, al igual que se hizo en el Parlamento de Navarra y en las juntas de Gipuzkoa, podamos llegar a esa misma posición también nosotros aquí. Nik Eusko Abertzaleak taldearen izenean, bai, Ramírez Escudero jaunak, daukaitza, barkatu. Bueno, el Parlamento Vasco ya ha condenado varias veces tanto la ley de Mordaza como su aprobación, como su posterior puesta en funcionamiento. Entonces, desde ese punto de vista, pues tenemos que empezar solidarizándonos, en este caso con la revista Arguía y con el periodista Xavier López, por la condena que ha tenido. Hay veces que parece que no pasa el tiempo en los ánimos represores de ciertos gobernantes con la prensa. Los que trabajábamos en prensa en los años 70 y ya peinamos canas, nos acordamos que nos tocó en aquella época una ley que hoy cumple 50 años. Era la ley del año 1966 de un señor llamado Manuel Fraga Ibarne, y era la ley de prensa e imprenta. Una ley de prensa e imprenta que evidentemente pues instauraba la censura previa, una ley de prensa e imprenta que solo se basaba en la fuerza que tenía el hecho de que en Madrid había una dictadura que aplicaba evidentemente con mano dura cualquier tipo de ley. 50 años después tenemos una ley Mordaza que no solo atañe al tema de la información y la prensa, sino que también cercena las libertades de los ciudadanos. En esta ocasión no hay dictadura en Madrid, pero se aprobó gracias a la mayoría absoluta de un partido que gobierna en Madrid en contra absolutamente del resto de los partidos. Nosotros siempre hemos mantenido que deseamos una sociedad de hombres y mujeres libres, que puedan elegir su canal de información siempre que las leyes garanticen que todos y cada uno de los periodistas y los canales de información van a tener libertad a la hora de elegir esa información y a la hora de volcarla en los ciudadanos. Nosotros creemos que los tres puntos que proponéis sí pueden estar en las enmiendas que hemos hecho a la propuesta no de ley de Bildu, se pueden acercar bastante a vuestras tres propuestas y pues no tenemos nada más que decir excepto la condena otra vez, solo que ya son tantas que no se sirve para algo, de la ley Mordaza, y la solidaridad con Arguía y con Asier López, y nuestro deseo evidentemente de que el ejercicio, en este caso concreto, de la información no puede estar supeditado a ningún tipo de ley como la que la cercene, como ha sido en este caso. A mí esker, egia esan ba. Bien, pues muchas gracias. Mailako agerraldi publikoetan bezala, ba honetan ere ba topatzen gara ba aurkokotasun iaia erabatekoa moztaldearen aurka. Eta, bueno, ni bai puntu hortan bai aipatu nahiko nuke. Ba, hirugarren puntua beti izaten da ez daiena, ez? Ba, lege bat ez aplikatzea
Ba, legea sortzen dien leku batean, pues beti kontrakotasun edo eman dezake pizkate, bueno, bitxia izan daitekeela eskaera hori, ez, baina baina bueno, nik uste dut hor badagoela zer egina eta eztabaida polita sor dezakeela hone guztiak. Batetik badakigu lege hau, ba, beste nonbaiten sortua dela eta leku hortan konpondu beharko dute egindako kaltea. Elola Patxerola da. Esandakoa gogoratzea besterik ez dago, justo izuna jaso nuen egun berdinan, goiz berdinan, oposizio guztia Madrilen bilduta zegoen, hain zuzen ere, zuk aipatutako legez besteko proposamen bat, edo, bueno, egiteko mozalegea bertan bera usteko, baina ikusten dugu gehiengo politiko izateaz dela nahikoa lege bat sortzeko. Hor sortzen da eztabaida nahiko interesgarria. Eta gainera ikusten dugu eztabaida ez badago kalean, ez badago pilpilean, ba, bueno, deno dakigu eta zuek, ni baino asko sobeto jokingo duzue, ba, gobernuak osatze aldera sortzen dien negozek eta hoietan, ba, askotan, bueno, ba, salerosketaren moduko zoze eguera sortzen diela, eta nahiko ez genukena da, ba, hain larria den moztaldege hau, ba, oize, produktu bat bilakatzean, non momentun batean aparkatu daitekena, ba, ez dakizte gobernu klase sortzeko, ez dakizte aliantza egiteko, orduan horretarako bai beharrezkoa eta horregatik, bueno, gure txikitasunetik alik eta leku guienetan horrentaz hitz egiten saiatzen gara, hain zuzen ere larritasun handiko lege badelako eta ez da bai da hori ez badago kalean, ez badago komunikabideetan, ba, bueno, gerta daiteke beste zenbait kasutan gertatu izan dena, ba, bueno, asturan geratu eta ondoren, ba, bueno, kostatzea hondik ere, ez da hitzez denez kontra saldu, ba, gero praktikan agian ez gertatzea beste interes batzuk sortatu daitezkelako, eta gainera, bueno, lege hau oso zabala da, argi dago, ba, ez aplikatzea esaten denean, ba, zakite, Julen Astoak aipatu duen bezala, ba, 3000-tik gora aplikazio eman dira EAEN. Ez dakit nori galdetu beharko nioke, porque justo ez zerrenda hori nik ere ikusi dut, eta nire kasu ez agertzen. Eta martxo alarteko datua dira. Ez dakit ertzaintza bakarrik egindako zea diren, o bestea sartzen dien, bitxia inzait hori batetik. Baina bestetik ere, 3000-tiko aplikazio horien artean, erena da, adibidez, drogekin lotutako kasuak. O beste batzu dira pirotenia kontuak. Claro, esaten dien, legea zeplikatzeko ez da hori guztia muztin egitea. Baizik eta, bueno, puntu ez da baidagarria direna eta eskubideen urraketan abarmena direnak eta horiek salatu dira leku guztitan. Eta uste dut hortan ere badagoela aukera egiteko, badaudela instituzio honen menpe dauden indar polizialei irizpidea pasatzea, azken batean ez da baida pasatzea, bai, kanpola begira, baina baita barne begira ere, ba, gertatu ez daitezen, ba, nik neuk ikusi ditudan egoerak, eta bi aipatuko ditu, ba, konparazio bat egiteko. Maiatzaren lehenean Donostian bertan, kaian, bueno, hotel, ez da raskotako hotel bat egiten nahi dela dena horrean, ba, protesta bat egin zen, okupazio simboliko bat egin zen, eta horrekin batera, nola baiteko antzeslan bat egin zen orkalean, ba, hogeita mar, berro hogeita mar lagun edo inguru. Ertzaintza saldu zen, eta okupazioa egiten nahi ziren engana jo beharrean, errezena egin zuten, eta jo zuten antzeslan egiten nahi ziren engana, identifikatu, eta moztaldegea denok entzuteko moduan, argudio esala erabilita, alegia, hau behimenik gabeko kontrentazio bada, eta ez baduzu bost minututan desegiten, moztaldege aplikatuko dizugu. Klara, horrek sortzen du indefensioa, zuzenean izuna jasoko luketelako. Eta adibidez, badako beste adibide bat, nola, bueno, jarrun daiteken bestera batera, torrakago Gipuzkoa zutiken adibidea, horrein dakizuten ez ba, bueno, Gipuzkoako raskailoren aurka sortu den mugimendua, ba, plaza, Gipuzkoa plaza akubatu zula eta, hor ertzaintza gertu zen lehendabiziko egunean, bi pertsona atxilotu zituen, baina eraman zuen epaiaren aurrean. Eta epai horrek ebatzi zuen, han egiten eziena, ez dela baimenik gabeko kontzentrazio bat, edo zela desobedientzia ariketa bat. Alegia, hor egin zezaketen, egin izan balute, maiatzaren batean,
polizia gorpu edo bueno, ertzaintzak bera erabili zuen argudio bera erabili zen balu Gipuzkoa zuzenean kasuan zuzenean zigortuak izango ziren. Hori ikusten da nola kudeatu daiteken goza edo bestean. Bestea goza da gero ba konzentrazioak edo manifestazioak edo gatazka sozialaren aurrean ze poliziaren erabilpena hori ja beste eztabaida bada. Ia zuzena den ala ez. Baina sikiera justizia tartean sartzea, beste eragile bat tartean sartzea, polizia ez dena, ba, egiten ari denaren inguruko zigorra bai ala ez, edo zuzena den ala ez, ebazteko, nik uste dut hori minimo dela eskatu daitekena. Eta kasu enten da, pues, epaile justizia sistemaren baitan kokatzea eta mozaldeak honek guztiak urratzen dut, horregatik esan dugu hirugarren puntua, ba, ez da baita polita dela, ba, bueno, eskubideak urratzen dituen lege batzuk eta PP-ek azken lau urtetan garbi esan da, ba, batzuk onartu ditu, hau da agian flagrantena, baina zigor kodea ere hor dago eta beste lege batzuk oso gogorra direnak, ba, bueno, uste dute, gehiengo politikoak, azken batean, gehiengo politikoak esan nahi baldin badu, gehiengo soziala dagoela atzean, alegia, herritarren gehiengo bat dagoela, beraien eskubideak babesteko soltua diren legeen aurka, baina ikustu dut politikarien egin beharra dela, ba, ba bueno, eskubide horiek babesean, ba, lege injusto horiek ez, bueno, ez baian jartzea zikieran, dagokien, ere moan. Beste gabe, mi eskaz. Bigarren txanda zabaltzerik bai, taldeek, ez, ez da ere, honekin gure gonbidatua, Asier López Rodríguez agurtuko dugu, eta horrengo gonbidatua jarrera egingo diogu, eskerrik asko gure batzordan egoteagatik.